Xumai, una zure puntuak. Jara lagun okabe eta behoklegi. Gaur denak igotzeko badira gehiegi, naiz eta mendia ingustatu neri, batzutan nahiago dut kadiran eseri. Mendigailu jeraino izek ditu gabe. Iritsi nahi nuke arnasaren jabe, lasterkariak dabiltz sarri parez pare, gu pauso txikiagoan ta pozik alare. Una zure puntuak diotena. Moltsa orekatzen da, justuz eta betez. Aldenean ere bestei emanez, batzuk soberan eta beste batzuk batez, baina soldatik gabe ari gira nekez. Biak beti menturaz, biak beti gero. Beti zerbait gehiago baitugu espero, esperantzarekin gu jeikiz egunero, ongi gauza oberik munduntan balego. Zure puntuak, sustrai. Moakitzen ote zira, beti bestaz besta. Hori ez da izaten gaztearen kezka, naiz batzutan etxera joan aldrebeska, ongi lo egin eta problemarik ez da. Kanpoan ezaguna ta etxean ahotz. Bersolariak bizi baitu zenbait kaos, naiz etxean itxoiten gaituzten gu malkoz, pozik hartzen gaituzte gustora bagatoz. Una zure puntuak. Baionako xingaja jastatu ezkero. Horrek honegiterik etzazu espero, aski garesti saltzen baitigute gero, horrelakorik ezin afaldu gauero. Biziak ere badu gatza ta bipeja. Biziak ere baitu txarra ta plazerra, baina eman behar zaio uneai eskerra,
bizitzea delako hain gauza ederra. Zatoin erit, una zure puntuek diotena. Parabisua nunden baote dakizu. Deabrua naizela joana jakizu, ta paradisuari izan diot izu, zuretzat nahi baduzu torizu, torizu. Sinetxi nahi duenak sinetxi dezala. Lengo apezpikoak zioen bezala, naizta ez sinesteko behar den azala, ni biziki gustora egonen naiz ala. Zure puntuak? Negua urbiltzean gogoa da ilun. Baina bihotza sarri uzten digu bigun, bi alderdi ditugu ez dakit dakigun, eta nik goxoenetik nahi diot erantzun. Aurten primaderarik izanen ote da. Galdera egin zazu apiril aldera, baina erranen dizut erantzun bat zera, baietz laister liliak berriro atera.